Katu bat. Katu bat! Miau. Bueno, katu baltza da, katu baltza egun bat antolatu gendula ondala 9 urte, aurten 9. Urte hurrena daukagu. Eta egin genduna bizkatxu bat ikusi genduan Lekitzoko jaizetatik irailetik, abendura Lekeitizon ez eguala ezer, ez bizkatxu bat ekintzak itxi eguazala. Negua etortzen zen, ekintzak itxi, orduan pentsak genduan, ekintza zer olakotuko. Orduan antolatu gendun katu baltze euskal mitologian oinarritutako egun bat Lekeitizon. Hor, katu baltza sortu gendun gupe, esan gendua, zei izen jarriko dugu, ez? Pentsaten hasi ginean, katu baltza, ez? Esan gendua, katu baltza. Eta zer dela, Lekeitizoko jubilau bat etorri jakun esaten zelan, benetan, katu baltzen inguruko kondaira bat eguala. Bai, guraikiak eta sendo esplikate baina neus eurizateko, porque barrekien neutzen guzturra baino ez dela eta antxinako anraba bengan arteko eskuk eta ekuikia bazala esate beleine katu baltzasko zorgina zirila lekikion. Ina pirulina egazagainan, ipurdia zikina txapela buruan. Zorgina, ipurdia zorgina, zarazu, ez harrapatu. Zorgina pirulina erratza dainean, ipurdia zikina txapela buruan. Zorgina, ipurdia zikina. Beti itxen dugu, urtean itxen dugu euskal mitologiko pertsonai bat hartzen dugu, protagonista hori lantzen dugu, eta horren inguruan itxen dugu egun guztiko ekintza. Aurtengo hori izango zen Erensugia. Erensugia dauku protagonista. Orduan itxen dugu horren inguruko orduan ipuina eta hori guztia hartun, eta ikastetxiari eta bizkatxoa eta saldu, zelan Erensugia dela, eta orduan ikastetxi belantzen dabe, Erensugien inguruko zer dan, ez? Eta ze suposatze ban euskal mitologian. Gu goiaz, Lamina. Lamina tiraz euskal mitologiako pertsonaje batzuk. Mundaka nonantxe jazten dizelako, eta orduan, kopi zain joz? Internetetik atara dugu. Mediko loko. Tintia eta bota, gero bendia da espadra da pueta. Erropak etxekuak ari da, ozenak, geuriak. Berrizkako alkondaria. Rezikla joz. Hainkak daukauz hauntzenak, baina abarkak ipini dugu ezi. Inok ezi harteko, zirrizaketan gauz. Nahi genduan herrizak parte hartzia katu baltzegunean, ez? Da horretarako, askotan lehiaketak ipintzia eta zarizak ipintzia, balizozku izaten da, ez? Eta erabaki genduan erakuslehuen hori txapelketa bat ipintzia, lehiaketa bat ipintzia. Etzen dabe, astebete harina gitxi gora bera, egon berdiraz dekorata. Ipini dugu erropa bat, ehun urteko eskontzako amuma batena. Da mozorrotuta dago eta txapel handi batea, sombrero bateak. Eta gero behin ganin bantxinako gauzak, kandelabrua, adarra, domekan etorri zan abade bat, baina geritu zan ikusi banean ez egia, are pentsa abarin sotanaren batero zala. Da esan eruzen, ke esan ez da sotania, Da antxinako ropa bat, baltzizko zeran eskondu zirian, baina zelan ipini duzu hola mozorrotuta, egunari emoteko, katu baltzari egun emoteko. Aurten 5 kuadrilla aukeratu dauz, gero baloraten juteko. Gana nobedade modura, normali beti zaten zirean, 30, 40 urte bitxarteko zentia, gaztetxuak, 10 urte inguruko neska kuadrilla bat, eta gero nahi duen mutien ikuspegitza, normalian olako gauzetarako neska bakarrik da osprest. Eta motoko neska mutil kuadria bateri proposatu eutzaun, eta ez zauzkuen. Eskaparatia ikusten zungara da gero puntua indau. Batzuk ez dira gaizaz lotuta, baina beste batzu politzak izan dira. Erentzugia, gero bate kalabaza Kalabazak, gero katua bai. Da hori ingo erentzugia iruan. Non erango dozu erentzugia? Kale jiran.
denda eta ospio bat. Baina egitza dabe bai, dana pestira zela animaten. Aurten 32 denda anima dira. Kontutan euki behar dugu bai, horret zela, azte bete ja dekora eta daroienak alde izan bai, batzuk atzo dekoratia. Zan izan nahiko simpletsua da, baina oso politza. Lekitzoko eskulan eta hierreko emakumiari eskatzautzau bandeja bat etzen dabe, kristalesko bandeja bat, katu baltze egunerako aukeratuta daukaun kartelaz. Bueno, bain jo hori jo botella batea zeinotzau burua eta beste guztia Saharako emelfakin. Barruti daukoz globo batzuk, Saharako emelfakin injotza batzeko partia, beste emelfa batea zeinotzau aurria, eta burua da 5 litroko hori jo poto bat. Eskaparate mundu bat, usain emoti haiki, total momentu bat izaten da eta gustaten ja parte hartzia. Platera eta gaina jatetxian pertsona birentzako afarilla. Posik, ez da? Posik. Ez da lehengoz ja 3. ezartzen dut. Bai esan behar dut, nire laguntzaile bat egoten da neu azamen eta danele da, dareri beba eskerra nahi dut zara zemon, momentu honetan zaran dago. Gukariek animatik biltzena, azten gara goizian, da gero eguardira arte, txikite gume aprobatxistu joten du. Bai, hoxe, gure oparitza da, txistuko eta amaiketako etxia. Itxitzen bakurra da, ondartzan dona atz bat, udan da, udabarratzean teste guzti, negun agertzen da, da, historizia da, gizon bat txarto badazala, da, txalupetxe baten, moliako txalupetxe baten eukibela, danak, zozerrein nahirik. Da bitxartian, bateri urte utzola, erizotziak, baltzizko zantzitza eta esautzola, zuko zatun zenia, hori neguzan dut zutena etxen bozu. Da, esan erizotun zerrein, da sartu nahi izan, da hori juga eta berakatzak eta prepara apur bat eta unta ezeben da osatu izan. Da urte geran, danak satisfetxo, osatu jala ero, normale etorri dala eta, desan erizotuna barrero gerizotzik, zuk hori etxen bozu, Legitxon famoson gozara, urte asko bizi gozara. Baina, zure etxeko telatuan azten danean, ez dakize izeneko bedarra, zure bizitza maitxu da. Da dino zepa pilo bat jente osatzen ezean arrotxea zunguentua ez dorreaz, da urti pasa urtik gari, baina sartu zanean, ja bera jantzata totopaten zanean, egunei joten ezean ganbarara, hango bentanatxu batetik guzteko ia ziba da hori bedarra hori. Dukusi bena hasi zana, despedidu izan etxeko gandik, da ondartzat eziar pasitan doila, urten ez dut barrio gerizotzako horrek, heldu da zure sasoi, eta bai, itzizan egon da, harri konbertio eta gelditzu zela. Legitxarrentzako da, zertifikau bat legitxarra basa espasara. Zedanak presion bintu askotan legitxarra diezela, da pregunta nundo nahi txitxamagurrot espadaki, ez da legitxarra. Hasieran, jenteari esplikatzen ez, zer dan katu baltza bestia, kostau bitxen zen ez, jentea guzti abisatzen, bai dendei, taberneri, jenteari ikastetxiei, eta beste gauza basan, baina gaur egunian jenteak egun hau seinalak dauko ez, katu baltz dela, eta herriko mugimendurako bosondo. Bai, herriza bolkaten da, kosta ezako, ez da, izan aurtengo moura beti, baina, antolatzaio petan gara lekitzarrak. Talde txikitsu gara eta guztako jakun, urrengo urteetara begira, idea barrizakin datorren jentia aurreratze bai ez, baina da talde txikitsu bat herritzarrena. Lekeitizoko beste 10-15 taldepe parte hartzen da, bela, azkenean 250 beste 250 pertsona ekintzan parte hartzen, ez? Krimen baten izan antxinalekikon, asesinato baten izan. Da deklara izan, nor zan asesinua, arbolaganin osin zorginak entzun da. Zorginak eta berton bebago esan, ondinok batzu badaiz. Zorginak eta brujak eta nibitzat hori pelikulak esaten da, pistolak agertu zenian, horre dara desagertu zila. Eta argiz eurtetan darien gehor sopaseko da.
askorak. Iretar gaur ez dago zer iretar ekeurixea bara, ez da. Konbidatu etortzeko, eta etortzekoela pizkatxu bat, mosorrotuta, pizkatxu bat, mosorri txikitxu bat bada, detaile txikitxu bat bada, bezatu duzun da, txapela, edo baserritxar, edo ez dakit, euskal mitologiko pertsona bat disfrazauta bat hor, ongit horriz izango da.